Resaca pasa, resaca pasa. Resaca pasa, resaca pasa, resaca pasa. Bazen, beste igande bat ez ezik ez, Bai, zelala izan. Hirugarren igandez. Jarraian. Jarraian, ameneotia. bai. Ni Gaurkoan, hortan arun. Bai. Gaurkoan gaixoa nauz zela, ez? gaurkoan egitokatzen zen. Buelta bat uzteozeak. Bai, behizezu nahiko... Perfecto, perfecto, Ja. perfecto. Ni zain beste, baina, bueno, beti bezala, bukaera aldea jatzen daneako, ja... Seguro bueno, megula. Listo. Bai. Gure kita, resaka kita, eta datozen gonbidatu eta kolaboratzaiekin jaza. Fijo. Horrekin nahi dut. Bale, azteko komentatzeko, ikusiko zuenez, dakolaia hemen gure logua. Super politak. RP, reseka pasa, hemen atzian ere, gure amaiak egin dugula. Eta beste gauzatxo bat komentatzeko ere, ze hemen gu hemen egotiaz gain. Bronka bat egute. Ez que bronka bat egin, ze... Eta merezita. Merezita. Eta merezita. Merezita. Bai. Bai, ze hemen igandero gu gozen bezala, egotia bi pertsona. Horratzian bezala diala, ia Ruiz eta Ireia kanbra. Bai. Ordan, nik uste txalo. Gauza da, aurreko igandea, igantzera lehenengoa egin hasieran jende asko eskertu genuen, gaina izen, igual bost pasei izen, da guzti, eta Aztekin ez. eta gaina bere kondietxen, errebasatzen bideo osoa, momenturen batean bere izan nahi genuen da. A ber, komentatu zeuen, eta, bezine komenta orduan gaur komentatzu horre itxio. Bai, Beste gabeik, gaurko gaixa, komentaukeo, diala hasierak. Ziruitzen hasierak. nik uste justo, raitxe bertan, perfecto ez, hau da guretzat bai hasiera, honen hasiera. Neri asko guztetut hasierak izan biharra dakar. Bai, Asko, ze iritzitza diala, ilusioak nahi zuzun gauza bat, hasieran beti bai arloan eta negiziztako zentzu askotan, bai beti hori ilusioa, poesa. hori ja, karo, ez pertsona bera, ez dut, nire bai, hasiera zalean, estimulo berriak dira, eta hori gara guztian hasiera berrien bilan nabil, eta gero zaiak ditena da, hasiera horiei jarraipen baten, ez? Nik azteitu 21.000 gauza urtean, eta ez dugu gatzen, ez? Hasiera modu diferentia duz, zua debezin bezala zezanean TikTokian. Bai, duela urtera gutxi hasi nintzen, eta... Hoi, Joseba gizu Joseba. Joseba. Beak iraz nintzen, joan nintzelako mikuztearekin, eta irazien undiruakin, ginen kasakunera ostaltzea. Eta grabatu dugun, Kristo mazkaria ditzako niretako batean, bai. Eta hor grabatu dugun, eta bidea egiko, eta superondo. Eta hor dikan, joan nahi zegoetak igotzen, eta nire tokia aurkitzen. Horretik gari guztet hasiera nagona, Bai, baina hasiera potentia da izaten, ez? Bastante fuerte hasiera, aldaketa asko, tempora gutxian, baina pozik, nik uste. Hori hasierak asko guzta ezat, baina esan biharrakat nik adiz TikTokeko hasieria esan izan bate kontzientia. Zu, igual, zantzikuz, bideo bat modatxea, nik altzan doa, baina ize kontzientia izan gabe, eta kontura gabe oain zeta altzan nahi hau, edo... Horre bai, TikToken munduan, bi gauzade, zu nire gauzea, zen ikusten zure... Etxean zu izketan eukiko nozera malurte gitxio. Zuzen ere garen hori nik ikusten zure adiko jende asko zekara TikToka oso normalizuta, ez? Grabatuta digozune. Bueno, ahora digan hasierak, segun situazioa, izan ezke politak edo latzak. Bueno, doainatan atala, dala, kuriosidade eta dramak. Nik azteko, beti dagaten bezala, drama bat, ongo azteko dramia, eukitela bastante drama handisa, izan da, dakaten, neramak esaten duan bezala, dakaten trote danaki, gaixotu nahi. Gaixotu nahi nivel batea, aztelenean enitzen kapaz, altzatzeko bestik laneateko. Ni gaina nahi oso gaixo txarra. Osa, detemoson kejatzen orduan, minima, nimereta ezin izan nahi la parau, eta eukiet pioa kompromiso etxeko, eta izan da gaur, de repente, etorizatela golpia, hori kantzantzio dana, eta uste pixar berriz lanean gaixo egin dela. Baja eskatzen da, nintzen lehatizu. Zu guztezu, aztero baldin gane, zenezko kentetzu baja. Ni ez, nik inoiz. Nire lagunezko hartu izan dituzte baja durrela, Zuaitu medikoari, zara super gaizki. A ber, nahi erako gaizki. Ez. Bueno, Bai. ez. Bazitis ez. Nik esan gana supera auketela. Bai.
Banimo, ni ez bastante frikia gauza askona. Eta, justo duela guz izan zen, año nuevo chino, Chinese New Year. Agutiak edo eta guak emolazten gan munduan, gure guraso txortan egiten duen egin. De repente sexualitate. Bueno, hori da. Gero behazia bete tripan, eta gero, pues, lutik anatena eta bizitzara pauso batzuk bota. Bakigu, lehenengo urtea pasatzerakoan, dakagula urte bete. Eta biela urte pasatzerakoan, bi, eta hi. Eta ondo. Eta nik nekar zagantza bat, a ber, nola, año nuevo chinoa, aldatzen dijo, dije, txinatarrak gure iguala dira, oza, iguala dira, bai dira iguala, baina, txinatarrak gure iguala dira, zentzortan. Eta gorintzen egiratzen, eta garetu beste sistema bat dakatela urteak kontatzeko. A ver, tipo? Txinatarrak jagitzen dira, supuestamente, urte batekin. Vale. Ze, amaren tripan egondako momentu guzti hori, kontatzen da urte bete bezala. Vale. Orduan zu gaiatzen zenean, dakazu urte bete. Sistema honeri ditzen zaio, xusui. Eta horrekit, xusui. Eta horrekit dakazu urte bete. Baina, karo, gero, kontzen da, bertan txinan, guztiek, dituzela urteak, egun berdinean. Vale. Urte berri hortan, año egon txino. Danak hor betetzen Aurten da, año del caballo del fuego, ustedes. Baina jendeanak hor betetzen itxur. Egun, pertsona guztiek, egun berdinean. Egun berdinean. Hori hola da zuen. Bai, dela guma etorren agaiu batekin, baina konsulze. Bai, Flipatzen, nahi? bai, claro. Eta adun denak, dituzte urteak, egun exactamente igualean. Claro, hor dago, movida bat. Zu bali mazaiotzan gazea, urte berri apura baino egun nago, jaiotzen zea, eta bi egunetara, dituzu bi urte. Ja, bi urte. Guau, Eta hor asmatu zen beste sistema dela, sushui. Zera? Sushui. Eta hor, egiten dutena da, occidenteari kopiatu, eta behartu diogu eraiei ere bai, gure adin berdina hartzea. Baina, bueno, orduan, txinatar batek ditzake 28 urte, edo aldi berean, 30. Bere urtea da bera. Oso interesantia ditu. Ondo, 7 arruzak atera. Bai, claro. Bai, bi urte egun bateko diferentzia egin. Garra fuerte. Bueno, garpuan dakau beste kolaboratzaile berezixetako bat, zuazte gitxinaka gure kolaboratzaileak ezagutzen. Eta oan gontan, gurekin dakau Janire Ogalde, dala psikologa eta oan ja alda ere eruki sortzaile bezala esango izugu, ez? Bai, Janire? ondo, zuek zelan. Rezaka pasatzen, baina ondo, izatzen oso una bideia madien ginuna. Gu amen, de repente, venga, gazi ditzea Janire. Hartzen ditu, de repente Janire. Azieren inguruan dakagun kezkadanakin, adiez gure podcasta guain aziala eta zela uste zugozela gestionatzen momentuz bintzat. Ondo. A ber, azkenien hasiera politze dire, ze ilusioa gaz eitzen da, ezta? Bai, askotan jartzen dugu helburu asko saiak dienak betetzeko, eta dana nahi dugu perfektu izetie, eta gauza batzu dauz, ez dauzena gure kontrolpien. Ja, orokorrean nire bizitzean, orokorrean pasatzezate, hasiera horrek asko guzta ezat, baina gero adibidez egu ustezu kostatzen dala hainbeste mantenitzia, hasieratan da bat, bai, zibaldo hasieretan kristan ilusioa, eta gero esaten ditzen, hori mantentzia askotan kostatzen dela adibidez. Bai, ezke batzutan oitzuten gara gauza batera, eta esteko guzenin estimulu asko, ezta? Edo azkenin enkantzetan dozkune dire hasierako estimuluak. Eta ilusio hori, ezta? Da gero mantentzen da denporan, eta jenderik oste huitzeiako zugleen esan dozu moduen hori mantentzea, ezta? Ze igual ez da hori adrenalina edo horrek estimuluek mantentzen laguntzen dozkuenak. Claro, hori punto arte, bai, topiko, baina bikote munduan basa da, hori? Ez que, nik ez dut asko joko da beti harreman... Ez, baina, zemat gure, mantentzen da perfil hori, perfil horiekan jendeak bizitzaren generalean, bikote munduera jera baten dula, ez dela, eskutik handiko altzatzen dela, horrela zutzen du jendeak egunerokoan, ez dakila ez mantentzen... Baina da, bai jendeak ez dakixalako ere kompromiso mantentzen, eta... bueno, bai, zutak. Lotura bat etxet, ze azkenian, igual, hasierako ilusio edo proiektutan edo harremanetan, orokorrian, alditzugu neuki ilusio edo gogorrek, gero igual kompromiso faltian txik ez ditzugu mantentzen abizan. Osa, que zerak engancha, bizarra, zerak... Bai, edo ilusioak edo hori adrenalini, estimulu asko jasotziek. Osa, guztoko hasierak onak dira baina, beste hasiera batzuk,
kriston, niri kriston ansiedadea sortzeitzen. Ez que azkenien, desberdintasun handiz da, hasiera bat ekosunien zuk aukeratu dozulako hasiera hori, eta ilusioagaz, edo hasiera bat ez dozune aukeratu, eta azkenien bizitzekor jarri dotzu, eta aurreren bihar dozu. Arazoa daukana pixka zerekin zuak azu aholkuren bat pixkat hori hobeto gestionatzen laguntzeko, edo nola tratatu hasierak, edo hortik amotatatzen zuen. Momentu horrek adibidez ez dianak inerrezak. Ni pentsata dut bat, ezinbesteko dela, helburuek dekogu zenien proiektu horrekiko edo gure buruekiko, ez jartzie ezinezkoak, betetzeko ezinezkoa diren helburuek. Ze batzutan igual jartzen duguz 10 helburu, eta datorren asterako, ezta? Eta 10 bete biherrien betetan dugu 3. Baina horrek 3 izen dio oso garrantzitsuek, denpori erandozkue eta ondo urte jakuz, ezta? Baina ja frustraitzen gara, zestoguz bete pentsa dugu zen 10ak. Ezta? Orduen, helburu realistak izatie, ezinbestekoa da. Paso zaten atzo hori. Atzo eman zian, gau iso nintzen azako, nire bizitzan orokorrean dakan gauza asko gestionatzeko, eta ni nahi oso, etxet, bazuk esan dezuna, nahi oso exigentia, eta igual nahi noan gaurko, 10 gauza egin ondo eta ondo indalaga, eta bestea hau eta bestea no seke, eta batzutan nahi egiatzen, pero frustra betxen nahi. Hori da, eske ez da dena ateratzen ere, ezin da frustrau. Ni adioz lagun ikusten nire egiko adibidea, nik sempre ez dago gautzen 20 aldiz. Eta nire helburua da, aste honetan ez aterriko ez da zigarro bat. Eta... Baina hori helburu reala da aste honetan? Ez aste hau, iraganeko astea. Hipotetiko esan. Eta ez terren nahi, eta zigarro bakarra erratzen bali badet, ja nire ustez paiatu dut. Eta ja zen erretzen berri normal. Eta zure duen bezala, zuitu 3 helburu, ez bali mazu lortzen igual 3 helburuak lortzea, ja toaia bota. Eta ez onartu ere hasiera ez dela zuk buruan zenekan bezain. Ez que nik hori askotan pasatzen da, pentsatzula hasiera bat eta bakarra dagoela ere. Ze nik 1000 biderla eta toskalak jatiaz. Baina eski berrez jauzien. Eta orduan pentsatzet, pasa ezat, igual, momentu baten agobixauta oztakiz eta jatet atzoskalak, eta ja pentsatzet ez dagoela beste hasieraik. Ja kagaudet, ja ez tengo berriz ondo, eta nahi azten berriz. Porque askotan pentsatzu hasiera bat dela horixe, bakarra imaginatzen dugu hori, eta ez dugu pentsatzen igual bai alda, ez? Ez dakit beste mota bateko hasieria, baina... Behin prozesu badeko egunien, sosek txarto urtetan badauen, edo ez badauen urtetan guk nahi dugun moduen, ez dala gutxi estu bierroin arte indogun lana, ez da? Lana hor dagoela. Hasierak eta hasierak, ez? Bai. Hola, azken gomendio bezala, etxion dozen horret da nentzat. Bai, nik esango neke, batez batzutan ezinezkoa dela edo zaila dela bestiekaz ez konparati ez da, baina azkenien bakotzak beran ibilbide dekola, bakotzak beran bizitza dekola, bakotzak beran bizitzi orokorrien dekola, ez da, orduen, albokoagaz konparetan bagaren beti egongo gara pentsetan zer estekogun, ez da, pentsetan egon biherrien zer dekogun edo zer lortu dugun. Orde nire gomendioa izango zen, saiatzeko behintzet ez konparatzen gure albokoakaz. Bakoitza behan. Hori da. Hori da. Zueri. Eskerrik asko. Bueno, gaurkoan gonbidatu berri bat dakagu. Gonbidatu aproposak egiten gaur egun, ez dakigunean ez da nik zote, ez da kasi mueble bat montatzen YouTubeko bideorik gabe. Gure nik eta egiten. Intik fontrento bat idozo gauzeiteko etxean. Eta, gara jauetan, Roberto Gurixak gauza hauetan laguntzeko edo azaltzeko nola da gauzak etxean, arotz bat, eta aitzuten ere, enaitz, gabilondo, txalo bat. Ezako zinen ondo deskribitu dizula. Bai, joderki, ere mora bengo naiz. Arotza zozen haitzeko enaitzula... Zin nintzen, txikitatikan terra egun naiz, eta azken enaitai lagun dinbertze diaroko. Eta geho DBH atatakoan, atea. Nola, atea nun. Bai, atea nula, eta aitak esan zen, ze kasina zuen. Dice, ni mekanika inber nula. Eta aita kriston deziloz iakin. Zaben, zula aita arotza, bai. Bai, aita osaba, eta azken ni bosgarren belaunaldia. Belaunaldia hortan, ja toka bitesan, ja. Eta gozaten mekanika. Eta aita gatzez edarpegi batekin. I favoresen. Zaila, bale. Eta, azkenean, etzien hartu, zaman dago, etziela hartu. Etziela hartu, eta nahi eta gizu, jazta, da.
Eta gero eta jarra sartu, eta ja behakin lanean goizetan klasea, eta atzaldetan lanean. Eta hola, gero behak esatezin, bideo grabatzen hasi berdez. Hori ikusten berdarako. Gaztiazea eta ez zaizu gaixi ematen. Orduan... Hori aitak esan zizun. Aita. Claro, ze hori Beharra modernua zure aita, Hau grabau, eta bain behak esaten ez, hitzaiten hasteko, eta ni hori indigan beldurra horrekin nago, ez daitelako gustatzen kamera hitzaitia, baina... Bueno, beti aldean aukeria. Bai, zi... Itxinaka. Gogu askat, hasteko gogu askat, baina ez dakit nola hasi, eta ze eman da aurratikan. Ez da erreza. Bai. Eta bat erreza, onge hasieri txikizketan. Justo hortatu bai. Irekin, eta ez da bat erreza. Ez. Baina, azteko ere, hasieri txikizketan gabizela, ekarri dugu zeo segure errezakakita. Hombre, bai. Ja, errezakakita. Mira. Beste estilo bat, mira, ondo dago eta Beste estilo bat. nik uste nahiko realista, ez? Egia esan normalean nik gauza komentatu ditut, que si Coca-Cola, baina nire errezaka gehienak bai izan ez da Benetan. Bai. Ni, eske nahi kapaz. Ekilibrio bila, berda. Eske zin, ez dakizela, oza, ez dakizela zaten kapaz, baina berez arrezakiakin zerbeza bat zartzezatzu. Sartu, gogotxu, edo, ja xede bai dinamika. Baina horretxezuna da luzau, eta dakazu azterienian, Bat hartza dazu, eharki, ja, gutxinaka rekuperatzen nahi, baina, ja, paseite baldin basea, moskorra doblia da, eta horrengo gunean, rezaka ja, buah, bestar pegi geti gozak. Erretikan, medida justa. Vale, eta baina dizutena da, nik beti etxixuet etortzian gobidatu igande testa. Eta igande testa da, azteko galdetzia, zela da zure gaurko igandia. Jode, eharki, atzo amabitan etxean egon, bai, atzo nintzen atea, lagun esan zen, parran natako, nola beti berdina gauen. Bai, beti horrek usia, dinamika berdina. Eta ordu nire, nahi etxean gehau. Poldean igande bat errezaka gabe, Pua. De repente hogeita laburdu ditu. Bai. Eguna normala da. Goizeko amarreta esnatzezea, jendia daukalian. Hori da. Gero, zela da, enaitz igandietan. Nota guitetena leheno parranda lusatu iten ditun. Hain ja nola betiko berdina gauen eta betiko ez da. Dai, izketan, eukiko bazabazela hogeita hamar. Goiz hasi nintzen da parranda, asteburu parranda, hostila, eta bai parranda dio. Eta etxean parranda luzia baina zen, goizeko zeirak, etxean ijoa, baina eskestak etxea juten. Eta baina edadiakin ikasi. Bai. Lagunak ez da teie, bat egitiez 50 años. Osa, geroz da gehiago potretu hori gandeak, ez? Geroz da gutxi baten zera. Bai, hain mendira juten hasi naiz. Bai, azkenean astelena juteko eta rezakon. Mendira june zela. Claro. Lekzioak emateko. Ni mendira. Eta ja, txatzen mazu Instagramen mendira altzauzeala jendeak, pentsatzu ja, Hombre, bai. Baina aprobetxau. Estela no goi. Egon enbiar da argazkosia, ez? Bai. Vale. Eta enaitz ezango zinen dela zuretzat igande plan perfektua. Goizok amaiketan ez nau, lase gozaldu, geho, ondo bazkaltzea jun. Eta jazta, lagunak izerreza dartu eta txea. Vale, eta egon gara komentatzen arotzazea lagoen. Ze etxe, zuzenian estalkeatzen pixkat. Eta ezken ikizte bat idea, oza, nina ikapaz, bueno... Hau montatiko gulto. Claro, ezkone, igandero montatzi txugu. Diala, Roska. Nahi, ginen galdetu, ia zeiritzatzen estilo ontako maixak. A ver, simple, azkenian, pues... Conglomerau, del lado, ez? Bueno, malo, bueno, aglomerau iguala da. Orduan, montatzeko eta erresa. Eta hori, zezago zinuri itxezula zukola hori horrean? Eskatzea justo TikToken da, zinezenian da, toki guztituko pedido que este skit. Me dice, ¿me puedes hacer? Esta lengua en Murcia, tiki atzi ziren. Y a ver, bastante gipuzkoatik ate bardetela. O sea, ez dakit Murtziraino nola biali, eta ez dakit nola di Juan. Y dice, bueno, ingoet. Ikusteten nola itean, ingoet. Pentsau ez du, arotza izan da, zu bakizu egurri buruzko gai, ez? Bai. Egur motei buruz. Nik usatzen askotan, nik denbora librean egiten asko begiratu topak txakemeten. Pues, zeintzu dira top 10 municipios más pobres de Italia. Eta holako gauzak etzeko nik denbora guztian. Eta beratu, zu arotza izan da, galetiko diot, zu kapatzen asmatzeko, nik txakemeteri galetu diot, zeintzu dira Euskal Herrian gehien dauden 5 zuhaitzak. Zora bazikona pinua, eskaritza ez dakit. Pinua 3. Aritza, pagoa, ez da? Pagoa lehenengoa, ondo. Aritza? Aritza 2, topiko esan ez du.
Perfecto, falta dizu lau eta Hiru listo. laugarrena eta bosgarrena bat ditu. A ver, hau ja, nahiko ondo, Ni top hirua, ni apuntiak nahi da. Hau ditu ez da zamutzen. Ez dakitxela zer da. Nik edo zer zoitzi buruz. Ez? Gabonetan eta asko jaten dira bere fruituak. Eta abesti oso bonito daka. Tirin, Tatxanak erre artian. No, ni arioten, oza, ni ya konfundian, ya. Gaztainak joder. erre artian. Txipli, txapla. Pum. Es que enitzan goatzen, bai, zibanekin. Horria. Ja, kantatzen hasi momentu ez dago. Ya está. Bosgarren postuan, urkia. Joder. Bostetik hiru eta gainera lehenengo hirurak, así que maila polita. A ver, basi buena ere bai. Zuk adibidez zein da erabiltzezuna gehiago? Ba, ni justo eta herrian noain aritz olasko dazkat, eta orduan nik taiakin da aritzak inubiltzen naiz. Baina, bueno, normalian, merkien izateana da pinua izatea, eta hemen gehien sartzeana, eta orduan horrekin inubiltzen, oza, nik taierretik hartzetena. Zein da egur honena, hola, berez? Garestien gatena? Kaoba. Kaoba, mitiko. Nik duda importante badaka, kapaz izango zinean egur bat soinuan bitxartez. Yes. Imposible. Es Hori que brutala izango zen, en plan, egur diferenteak ikututa jakitzea zindan ze. gauza da, horrekin gertatzena da, segun ze trato eta zeukien, ba. Ustelduta daunian, eta natuala daunian, kriston diferentzia da, eta nola geho puskatzeko era, eta indarra eta azkenean bakoitzak desberdina da. Nahi bazu ja bukatzeko oain tarte bat lagatzeo. Nahi bazu promo. Jendeari animo ikastea beste gauza bat, mekanika horrez beto dagoela arrotza, edo... Nik esango da, ofizio eta botatzeko, nire amonak ez diten bezala, universitarios hay muchos. Osea, ez da unibertsitate titulo batikan, bezik, ze ikastezun prozesu hortan. Osea, algia zozertan oso onak izan, baina beste denako pakete batzuk. Baina, interes bat euki ikasteko, esateko genian, saber no ocupa lugar, gezurra da. Azkenean, denbora eta tokila berdalako ikasteko. Hoi, eske, ez izateko inutil bat. Askotan gertatzelako. Bueno, nahi zuen untzat, ordakazue nahi bazue edoze etxeako... Edozer? Edozer, egurrakin edozer. Literal. Edozer. Alda izan. Ba, idatzi behai, oain, aber sortzen duzun edukixea, aber atrebitzen kamara horrian jartzea, bestela negazu, hemen negazu, profesora. Nahi zunean, laguntzeko presbozgu, eta animatzen zaitzugu, ez? Hori da, bideo horiak egotzen, azin da ikusteko, zepolitan ere bai izizio hau, eta... Nik uste seguri bat, ikusiko zuen naiz, laste, sarietan, atepe, eta hori, beste bate arte. Eskerrik asko. Mami, esker. Ale, aio. Resaca pasa.